betidanik egin dudan gauza bada, batzuetan arrara ematen du, goi mailan dagoen kirolari batek beste bizitza bat izatea, baina niretzat ezinbestekoa da kiroletik aparte beste eguneroko bat izatea. Kirola batzuetan zure bizitzan dena denean, horri bukatzen denean, egoera zailak sortzen dira, eta nik argi daukate nire ogibidea hartzain munduan dagoela, eta nire batez ere nire egunerokoa eta nire gustatzen zaidan gauza bat dela. Domina bat lortzen dudanean, egunero nire hurrengoko eguneko lana egin behar dut. Ez dute dominaren jarraipen bat. Beste eguneroko bat daukat eta horrek lurrera ekartzen dago eta batez ere nire familiari eta nire herriari lotzen dago. Eta 18 urte desente daramate kirolian eta, nire kiroli ibilbidean gauza asko bizi izan ditut, gehienak onak, horregatik jarraitzen dut kirolian, eta horrek asko erakutsi dit bizitza nola antolatu eta nola eraman. Eta jakin itxaroten, momentu txarra pasa niela. Lo que más ha podido influir en todo esto es el tema de la maternidad, que ahí sí que hay un parón, hay un periodo de tiempo en el que las ideas hay que aclararlas, hay que tener bien claro qué es lo que quieres porque estar en el alto nivel no es nada fácil, o sea, es un sacrificio que hay que estar muy convencido de lo que quieres y hasta dónde quieres llegar. Nik uste dut hori bizitzaren errefleju bat dela, bizitzaren ez da dena laua. Batzuetan erabakiak hartzen dituzu eta horrek kirol ibilbidea nire kasuan alde batera uzten dute, baina hori egunerokoan bizi behar dugun gauza bada. Erabaki ugari izan dira azken 38 urte hauetan. Horietako batzuk, espero gabeko ondorioak izan dituzte. Bizitza osoa borrokari eskaintzea euren artean adibide garbiena. Kasu ugaritan gertatu legez, joku gisa hasi zen bideak Olinpiar Jokoetan domina eskuratzearen handitasunera eraman du bere protagonista. Horretarako, bide gogorra ibili ez baina. Maiderundak argi ditu bere apustuak, eta Londongo Jokoetan lorturiko dominaren ostean, aspaldi buruan zeraman ideiari lehentasuna eman zion. Ama izan nahi zuen. Orduan, puntako lehiaketetara itzultzea ez zegoen bere buruan. Yo lo que, ella es al final la que toma las decisiones, ¿no? Está claro. Pero yo lo que desde el principio, pero desde el principio, no desde este ciclo ni este después de ser madre, ¿no? Lo que he tenido muy claro es que tome la decisión que tome, iba a estar ahí. Yo he tenido muy claro que el día que tome la decisión va a tener todo para empezar desde ya. Sí que es verdad que no sé si es una medida de presión, no, yo creo, no era mi objetivo, ¿no? Pero sí que decir, oye, tú decides, pero vamos, que no tienes ni que mirar para un lado, estoy aquí. Gauzak ez dira, pentsatzen dituzun bezala ateratzen, ama izatea, Londres da gero, apur baten itxarotia pentsatu nuen, momentu hori bizi nahi izan nuelako, eta, gero, ama izatea ja buruan fikatu zen, eta ama izan da gero, lehengo nire helburua ama izatea zen, eta gero umea ondo ateratzen bazin bazen, da ondo basoan egoten bazen dena, jarraituko nuen kirolakin. Baina ez nuen riorako
ja ikusten nire burua, ikusten nuen pausoka, noraino heldu naiteken. Muy duro otra vez empezar a trabajar con el número de sesiones semanales que esto implica, muy duro el tener que volver a salir de casa para competir. Nik sekula ez nuen imaginatuko, ama esan da gero borrokatzen ibiltzea eta nagoen mailan ibiltzea. Hori ja ez nuen imaginatuko ere ez. Eta, bueno, badak bizi izan dut oso gogorra izan dela, batez ere fisikoki. Lehenoko hilabeteak asko kostatu zitzaidan forma hartzia eta, bueno, behin forma hartu dagoan konfiantza berreskuratzea, lehen neukan konfiantza berreskuratzea izan da, behar bada zailena. Holako bat? Eskerrik asko. 11:40. Zatitxo bat nahi dozu? Hartu. Berdina da, bai, orain neguan, ero gero udabarrian, edo udan. Bantxe bertan goizian normalian entrenatzen dut, nahiko goiz, gero etxeko lanak egiteko. Eguna asko aldatzen da. Segun ze bokatan, orain ez dakagu. Sardiak kortan daude, baina jateko bakarrik orainik ez dute bildotzik eta, bueno, gero bildotzak esaten dituztenean lan gehiago sortzen da eta ja ezin dute beste etxeko lan batzuk egin. Eta, bueno, arratzaletan beti entrenatzen dut Gasteizen. Bueno, sasoi askotan burua lertzea esaten duzu. Kokoteaino zaude gauza askotak ekin eta, bueno, atzeren aldia behar duzu. Egia da, Londres da gero gauzak asko aldatu ziren, nire helburua hortara heltzea zen eta hor bukatuko zela pentsatzen nuen, baina gero emaitzak ikuspuntu asko aldatu zuen, batez ere, ilusio hori mantendu zelako. Eta ilusio horrek mantentzen hauelako gaur egun ere. En el caso de Maider, ¿no? Se retiró antes de ser madre con una medalla en un europeo, 2013, volvió en el 2015, en un campeonato de Europa y la luchadora más veterana en ganar una medalla en unos Juegos Europeos, ¿no? Con eso está todo dicho. Maiderrek bere emaitzen bidez lortu behar izan zuen, lehiaketetan bere entrenatzailea tatamien izateko eskubidea. Londonen lorturiko emaitzak bere biziko garrantzia izan zuen bide horretan. Bere jarduera profesional osoa elkarrekin egin ostean, Luis Crespo borrokalarioi Gasteiztarra zutabe bilakatu da bere ibilbidean. Nik argi neukan eta Luisek ere bai, elkarrekin egiten dugula lan. Eta momentu horietan elkarrekin egotia oso garrantzitsua zela, batez ere berak konfiantza handia ematen didalako eta momentu horietan erabakiak hartzen konbate batean bera horregotia oso garrantzitsua da. Es verdad que en esos años fueron duros porque fueron años en los que hubo que cambiar mucho la mentalidad, ¿no? por parte de quien organiza el deporte, ¿no? Nuestro deporte en general, en particular. Hori orain historia da, ez? Baina, nire kirol ibilbidean dagoen zati garrantzitsua da, ez? Al final tienes que trabajar mucho, tienen que empezar a verse resultados y hacer planteamientos y ser valientes y saber cuál es tu trabajo, confiar y que la gente vea que es el camino, vamos. Guk argi genukan, Londreserako horregon behar zela eta hortan borrokatu genuen eta alde batetik ez zen, bestetik lortu genuen horri izatea.
4 urte igaro dira dagoeneko Londongo Olinpiar Joko haietatik. Domina lortu da, bere jarduerari amaiera emateko une ezin hobea bazirudien ere, Maiderrek ama izan ostean lehiaketetara itzultzea erabaki zuen. Eguneroko lanak berriro kokatu du Rio 2016ko Olinpiar Jokoetan lehiatzeko aukeraren atarian. Bai, txartela lortu beharrak tensio handia sortzen du, eta batzuetan hori dominatzia da gurentzat lan garrantzitsuena, ez? Momentu horretan lasaitasun puntu bat izan behar duzu, jakin da urduritasunak batzuetan kalte egin dezazurkeela, baina, bentsa momentu hori heltzen denean, zuk momentuan daukasun guztia eman behar duzula, eta egun horretan txartel hori lortzeko egin behar duzun guztia egingo duzula. Sí, hombre, es verdad que las fechas ya se van acercando, pero tenemos que ir paso a paso. O sea, hemos demostrado que está bien, que la línea de trabajo es la adecuada, que estamos progresando, todavía hay mejora, ¿no? En plan de trabajar el tema de la resistencia y poder afrontar una competición con 4 o 5 combates fuertes, con garantías, pero paso a paso. Los clasificatorios son durísimos, son una locura, viaje de continente a continente en 7 días, sabemos lo que es, sabemos cuál es el camino y bueno, mucha paciencia. O sea, ¿en cuál? ¿En el primero y ya hablamos de Río? No, pues hay que esperar, hay que tener la cabeza muy fría, saber cuáles son en cada una de las competiciones, trabajar tácticamente con los rivales y bueno, a ver hasta dónde llegamos y que nos respete el cuerpo y hasta el final. Nik ja bi joku ditut eta badaki zer dian joku batzuk, ez? Ilusio handia sortzen dute. Hori gure bezalako kirol batentzat hor egotea bakarrik, kirolari profesionalak izan gaitezela suposatzen du, eta hortarako lan asko egiten dugula, eta hor ez da inor hori lortzeakin bakarrik guretzat merito handia da. Después de conseguir una clasificación, las cosas se pusieron un poco de contra en el Campeonato del Mundo, ¿no? La idea era haberlo hecho un poco mejor, haber estado arriba y eso era lo fácil o lo que todo el mundo quería, ¿no? No lo fácil, sino lo que todo el mundo deseaba y más nosotros, claro. Pero está claro que una vez que estar clasificados para unos Juegos, son 16 competidores, se hacen 2 grupos y vamos, el objetivo es estar en medallas y estar en una final olímpica, vamos, sin duda. Lehenengo da helburua joatea, ez? Lortzia txartel hori eta lehen bailen hobeto. Baina gero beste helburua. Lortutakoan bertan egotea, goren egotea da helburua. Nik uste beti markatuko duela joko olimpiko batzuk meta bezala. Horreman behar dudalako daukadan guztia eta hortara heldu nahi dudalako eta gero nukaki. Bizitzakan beste bide dauka, ez dira erabakitzen. Batzutan gauzak aurrean dituzu eta egiten dituzu, pentsatu gabe nolako eragina izango duten etorkizunean.